herri galdeketa nahi dugu, erabaki nahi dugu. Durango erdian eraiki nahi dituzten 18 pisuko 5 dorreak eraiki ala ez eraiki, ezin da gutxi batzuen erabakia izan. Proiektu honek etorkizuneko Durango zer izango den guztiz baldintzatuko du, eta horregaitik, beste behin ere, ozen esan nahi dugu proiektua inposatu beharrean, herriari galdetu beharra dagoela.